Denok egin behar genukeena egiteagatik. Herritarren hitza eman eta hauek hitza hartzen dutenean ematen duten iritzi hori mandatu bezala hartu. Beraz, neurri handi batean, erabakitze eskubidea, demokrazia da auzitan jartzen ari dena. Epaiketa horretan eta beraz neurri handi batean gurekin ere badauka zer ikusia, naiz eta akusatuak katalanak izan, katalan independentistak izan, hori baino gehiago da han epaitzen dena eta beraz gure salaketarik irmoena. Eta horrekin batera salatu ere gaur auzitegi gorenaren inguruan gertatu dena, bertan izan den humilazioa alegina eta tratu ezberdintasuna, batzuk erreztasunez mugitu ahal izan dutelako batetik bestera, baina ara epaiketa salatzera eta auzipetu elkartasuna adieraztera joan garenok desente zailagoa izan dugu, baita prentsa zegoen lekura iristea ere, esan genezake gaur epaitegi gorenaren iskin guztiak ezagutu ditugula, kontrol batetik bestera eraman gaituztelako, azkenean prentsaren gana iristeko ezintasuna izanez. Eta ez hori bakarrik, gurekin etorri den Maialen Iriarte Gasteizko parlamenturoko gure bozeramaleak ere, akreditatua, begira bezala epaiketara etorri denak ere, ba, arazo handiak izan ditu barrura sartu alizateko, eta azken unean gestio asko egin ondoren lortu dugu barrura sartzea, beraz uste dugu, honek erakusten duela Espainiako justizia nola dagoen, barruan gertatuko denarekin, baino baita ere kanpoan gurekiko erakutsi dituzten formekiko ere eta izan duten tratu ezberdin horrekiko ere, horrekin ere uste dugu asko adierazten dutela eta asko erakutsi dutela. Eta gaur aurrekontuen eztabaidaren eguna da, aurrekoan ere esan genuen, gaur gaurkoz gaudak dauden bezala Euskal Herria Bilduk ezetz esango die aurrekontu hauei. Gobernuak bozketa momentu arte denbora dauka arduraz jokatu nahi baldin badu eta horren bitartez eta bestelako proposamenak eginez lortuko du Euskal Herria Bilduren jarrera aldatzea. Gaur gaurkoz ez dugu uste eskubiari gertutik ezberdintasun txiki batzuekin jarraitzea denik formula dauden arazoei aurre egiteko bestelako bideak erakutsi beharko ditu eta hori egiten ez baldin badu gure ezezkoa izango du. Ze gaur gaurkoz hortan ari dela eta gure galderei erantzunak ez dizkiela zuzen ematen, diogu aurrekontuak irakurrita eta publikoki esaten dutena entzunda. Ze zuzenean ez dugu hitz egiterik izan, guk eskatu genien gauza bakarra tramitazioa hasi zenean izan zen, gure botua nahi baldin bazuten, gurekin hitz egiteko, gu jakin nahi genuela zertarako nahi zuten gure botua, eta galdera asko genituela. Galdera horiek erantzun gabe jarraitzen dute ez dutelako gurekin hitz egiteko borondaterik erakutsi, beraz gaur gaurkoz, eta gauzak aldatzen ez badira geratzen diren ordu hauetan, biharko bozketa bitartean Euskal Herria Bilduk presupuesto hauek erretiratzea berriro gobernuari itzultzea bozkatuko.